Asakasak dauko barbi 3-4 alde. Hau asakaz. Gero bigarrena ponez, horrela. Hirugarrena kukuz. Eta gero karnez. Osea, aukien bakotxa bere posturie. Saca, pon, culo y carne. Chucha, pon, zapatito, carne. Sulo, lepo, culito eta carnito. Saca, pon, culo y carne. Lehenengo itzen dozu, asakasak hartu eta danak batera bota lurrera. Maira edo, bueno. Pelota egin giltzen hola. Eta goien zen arten, tortolosa moitu behar zen duen. Askok ez du esmatzen hori, ies egiten di pelotek. Eta gero hartzen dozu, kaniki gora bota, eta inbiozu asakasa hartu, baina joko horri tokatze jakon aldetik. Zedauko arpegi bat, arpegi bi, 3 eta 4 arpegi. Pelota guda guztata gu hartu binolenu, inbiak izatzen ziren. Etzan joenta hartu besterik gabe. Ze asakasa gelditu bi jatzun, zeurit joko horretan tokatze jatzun moruen. Lehenengo alde batea tortolosa ipini behar, geho bestea lau moduta. Kaniki gora bota, eskuekein, eta bitxarte ezuk honek bueltakin mitzasun, holan. Kaniki goixen, holan botate zegoen bitxartin, taka, begiratuta, baina kaniki egora hartu bizauen. Kaniki egora bota, eta hartze zen holan nagoen. Claro, zuk holan botatzen duzunien urtetetzue bateko lan, eta bakotxak nahi dagoen moruen. Eta orduan joan bizinen, hau gora bota, eta hau hartu, baina hau hartzen duzun momentuen, urrengoko bueltan hartu ahal izateko, hau ipini bizen buelta emun da. Orduan, hori izan zaila buelta emuteko, baina igual hau hartu eta honi buelta emun erraza izatezan. Orduan hori itxe zen. Kanika gora goixin hauen denporan, hau hartu, bai, eta berriz, eta igual lehenengoko intentuen, gero alik eta goixen goren bota, alik eta goren, denpora gehiago gokitzeko hemen lanerako. Da kaniki urteten bauen eskutik, ondo txalako jezerto, baina bestia jarraiketen nauen. Eta danak akabeta mozuz, idabaziozu. Eta orduan, habilidadia hartzen zen, eta itxe zen, kanika gora botata. Bat hartu, bestiei buelta emun, eta hartu, urrengorako preparauta ipini. Osea, bat hartu eta bestiei buelta emun. Inaz ikasten dozun gauzie da, Eskola etortze ginean nien poltsatxo baten ikatzen nintzen, tortolosak eta errekreo horten dagoen beharri nun baiten da. Hanka zabalin da jarri bitja, ala, venga, karri. Saca. Carne.